bizirik eta askeak izango gara. Gaur eskauz danok, hemen be eskauz danok. Batzuk bildurtute dauzelako, batzuk asko, lar, indarkeria matxistak ere dituelako. 2003, Ansoainen, 39 urteko Dora, bikotekidea oia, eraia. Endaian, 57 urteko Ibet, senarroiak eraia. Mendabia, 35 urteko Sara Victoria, gizon batek eraia. Bilbo, 33 urteko Noelia, bikotekideak eraia. 2004, Endaian, 34 urteko Maria Bere, bizikideak eraia. Dardarka zeruak, kalea estatuak, dardarka epaien legedi estuak, emakumeak gaude alertzear, garrasi batekin, eran irtetzea. Aste bakoitzeko, minutu bakoitza, hilako aizparen minaren oroitza, alaba emaztea manaiz neskato, ezaztu izenak, izan zirelako. Trebara joaten diren kidengatik, aski da oiuka plantatzeagatik, denontzat eredu zaretenengatik, mundua iraultzen duzuenengatik, beldurrak usatuz kantuan jotake, bada zer eskatu aldarrikatua, zamaurratu arte bizirita azken behingoz jauzi dadin, patriarkatua. Denari zu eman apurtu zeraiki, inor